Eusko ikaskuntzak eta laboralkutxak aurtengo laboralkutxak gazte saria irabazi duen proiektua zein den iragarri berri dute. Bainat garai hori eman diote saria, Kira Ora, Takatpui Maoriera eta Euskararen bizi berritze prozesuak elkarlotzen izeneko proiektuarengatik. Bainat arratsaldeon eta ezer baino lehen zorionak. Keixo, arratsaldeon eta eskerrik asko. Tira, nola hartu duzu saria? Giezan poz handiarekin, urduri jartzen hasia nengoen azken egun hauetan, esanez, laster argitaratu behar dute emaitza, ez dakite sari emango jaten ez, eta azkenan deitu nindutenean imaginatu nuen eta poz handia jaso nuen esan. Zuk proposatu duzun ikerketa proiektuarekin, Euskara eta Maori hizkuntza bizi berritzeko prozesuak elkarlotzea duzu helburu. Zerk eraman zaitu horretara, Maoriarekiko jakin minak? Pixka bat denetarik, azkenean hizkuntza lankidetzan sinesten dut edo asko gustatzen zait, eta hizkuntza lankidetza litzateke beste hizkuntza gutxitu batzuekin harremanetan jartzea, bizi berritze prozesu hau elkarrekin egiteko, elkarrengandik ikasteko, eta pixka bat indarrak batuz erronka honi heltzeko, ez. Eta bueno, Euskal Herriko eragile gehienok harremana dugu Europako beste hizkuntza gutxitu batzuekin, Hego Amerikakoekin eta agian kurduekin eta mazijekin, ez? Eta iruditzen zait asko daukagula ikasteko Maoriengandik eta Zelanda Berritik, alde batetik amankomunean ezaugarri asko ditugulako, eta baita Maorien kasuan ere beraien kultura, beraien oinarriak oso ezberdinak direlako, ez. Orduan, iruditzen zitzaidan garrantzitsua zela guretzako beraiengandik ikastea, eta, urteak neramatzan gogo honekin, eta orain sari honi eskerrak aukera izango dut ara joateko. Duela urte batzuk Imanol Miner egon zen okerrezonago urte batez han, Maoriekin eta elkarlanean, eta, pixkat berak hasitakoa jarritu nahiko nuke, eta pixkat zubilanak egin, ez, bizi berritze prozesuen artean. Metodologia berritzailea erabiliz eta soziolinguistika anglo-saxoiaren laguntzarekin diozu biak lotzea proposatzerakoan. Hori guk ulertzeko moduan nola litzateke? Litzateke pixka bat Euskal Soziolinguistikan edan dituen iturrietatik arago joan, eta pixka bat Zelanda Berriko eta ingeleraz lan egiten duen akademiarekiko hurbilketa lan bat egitea litzateke, jakitea beraiek nola hartzen duten hizkuntza bizi berritzea, zertan oinarritzen diren, eta ekarpen horiek ona ekartzea, ez. Eta metodologiari dagokionez, bada ez dakit urte batzuk edo Eusko Ikaskuntzak EBOST proiektuarekin batera hizkuntza komunitatearen diagnostiko bat egiteko metodologia bat garatu zuena, eta horretan aritu nintzen lanean, eta gustatuko litzateke metodologia horri jarraipena ematea, eta Maorieraren diagnostiko bat egiteko baliatzea, bai diagnostiko egiteko, baina baita bertako eragileen eta indargunen eta lorpenen identifikazioa egiteko, ez. Zelanda Berrira joateko aukera aurre ikusten duzula aipatu diguzu, zenbat denborako epe tarte aurre ikusten duzuan? Gustatuko litzateke 3 hilabetez edo egotea, agian luzatu nezakena edo, baina printzipioz 3 hilabeteko egonaldia aurre ikusten dut. Lehenik eta behin Oaklandeko unibertsitatean badago proiektu bat edo erakunde bat Maorieraren bizi berritzearekin aritzen dena, Tepuna Guananga deitzen dena, eta horra joango nintzateke oinarri gisa, bertako zuzendaria Stephen May da, hizkuntzen bizi berritzearen arloan mundu mailako aditua dena, eta beraien laguntzarekin pixkanaka ahotearoa edo Zelanda Berriko errealitatea ezagutzen joango nintzateke, eta bertako eragileekin harremanak egiten, ez? Orduan hori litzateke pixka bat bide horria edo. Nazioartera begira jarri zara orain ere, izan ere zu nazioartean ibilia zara, han eta hemen, masterrak eginez, ikerketa lana garatuz, zer ekarriko dizu orain sari honek?
Lehenik eta behin, aitorpena ez, beti dago ondo eta beti da eskertzekoa, eta kasu honetan aitorpen honek ere sari ekonomikoa dakar berarekin, sari ekonomiko horrek ahalbidetuko dit atzerrira joteak, gainera nire kasuan nire kabuz egiten dut lan, autonomoa naiz, eta are garrantzitsuagoa da jaso dudan sari hau, eta pixka bat azken urtetan egindako edo izandako lanildoa jarraitu nahiko nuke, ez? Bertatik ikasi eta ona ekarri, eta hemen daukaguna ara eraman, eta alde neinean alde bata bestearekin harremanetan jarri, eta posiblea balitz elkarlana bultzatzea, ez? Hori litzateke nire helburua atzerrira joan da oraingoan. Zuk zeuk egindako ibilbidea ikusita, orain arte egindakoa eta jaso berri duzun sari honek aurrera begira ekarritako asmoak ikusita, gazteak ikerketara edo hizkuntzaren inguruko ikerketara gerturatzeko animatuko zenituzke? Bai, egia da ikerketa izan daiteke laneko mundu lehiakorra eta prekario ere izan daitekela. Baina, asko gaude gure tokia aurkitzen ari garenak edo behintzat horretan bihar dugunak, eta gustoko zerbait bada, eta nire kasuan bezala honek pizten edo betetzen bat zaitu zergatik ez saiakeratxoa egin, eta gero denborak esango dizu hau den zure tokia edo ez, eta horrela bada zenbat denborarako, ez? Orduan, horrela epe motzean edo funtzionatzen nabil azken aldi honetan, eta orentxe bertan hau da egin nahi duena, oso gustera egiten ari naizenarekin, eta seguru nago beste hainbat gazte ere horretan dabiltzela eta horretan aritu daitezkela, ez? Dariozun irrika sumatuta, ez dakit arantza bat kentzera zoa zen, amets bat egi bihurtzera? Bai, pixkat, bai. Doktoreta egin nuenean, bi egonaldi egin nituen, bata Katalunian egin nuen, eta bigarrena Zelanda berrian egitekoa nintzen, eta berez onartu nindutenan, lortu nuen beka bat ara joateko, baina COVID-a dela eta bi alditan ez ezkoa eman zidaten, Zelanda berria duela gutxira arte guztiz itxita egon delako ez. Eta benetan diot hori, urteak egon naizela ara joateko ametsarekin, eta begira orain Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa Gazte sariari eskerrak izango dut aukera, eta oso gustara. Ez dakit sari honen inguruan ote dagoen azpimarratu nahiko zenukeen besterik edo jendeak jakitea komeni denik? Berez sari hau urtero antolatzen da, 5. ekitaldia da honako hau, eta antzadenez egonkortzen ari dela, oso ekarpen interesgarriak jaso direla urtengoan, hori esan diate behintzat, eta uste dut oso aukera polita izan daitekela bai proiektu artistiko bat eskain edo proposatu nahi duenarentzat, baina baita ikerketa egonaldi bat egin nahi duenarentzat, ez? Eta nire kasuan lehenengo arabarra omen naiz sari hau lortzen, eta baita ikerketa egonaldi bat egiteko aukera izango duen lehenengo ikertzailea ere, ez? Orduan, ea pixka bat urrengo urtetan ere jarraipena ematen zaion sari honi, eta ea hautagaitza edo proposamen ezberdinak jasotzen diren, azkenan aurkituko dute beraien lekua, ez? Mimoarekin eta ilusioz prestatuta badago. Tira, gu bote prontoan ausartu egin gara, zure ikerketari edo zure proiektuari jarri diozun izena irakurtzen, baina ez dakigu oso ondo esan dugun. Esango diguzu zure proiektuaren izenburua zein den? Kiora Tapatakagui, eta esan nahi du kaixo adiskidea maorieraz. Pixka bat irudikatuz zer izan daiteken hizkuntza lankideta, ez? Naiz eta antipodetan egon ikustea helburu berdinarekin, erronka berdinarekin gaudela, hor sortzen diren afinitateak eta elkarrekin sortu edo ireki daitezken eszenarioak. Hasi zara dagoeneko maoriaren hiztegia sortzen? Maoriera euskara maoriera?
Ba ez, baina jarri beharko naiz, ez dakit denbora emango dian ikasteko, baina gutxinez maila batekin joaneko nuke. Oinarrizkoak, badaukat lana, badaukat lana. Tira, Beñat Garaio, 2023ko Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa saria irabazi duen gaztea. Eskerrik asko gaur gurekin izateko tarte bat hartzearren, gozatu sariarekin ondo ospatu alba duzu behintzat, eta proiektua garatzean gogoratu gustura kontatuko nukela hemen Euskadi Irratian, Eskerrik askotan nahi duzun arte. Eskerrik asko zuei.